Prestaketa oso ondo jonda, kosta zitzaion hasieran berotzea, baino azkeneko astetan katalizadore batekin bezalaxe gora jonda, eta egia esan, azken egun hauetan, giroa bero sumatzen dugu eta oso gustoa. Aurreko edizioetako txapa kantitate berbera ikusiko dugu gutxi gora bera, Ariguneak ere aurreko edizion antzera izendatu die, beraz kantitatez antzeko euskaraldia espero dugu, ea kalitatez duela 2 urte baino baldintza hobek betetzen dienez, ea kalitatez euskaraldi hobe bat izan genezaken. Beira, urten galdeketa aiatu zitzaigun etxea, eta hasi nintzen erantzuten, da kontuatu nintzen, oso argi belarri prest nintzela. Zenbait egoeratan erderara pasatzen naiz. Eta holaxe izan da, orduan, esan honez ez, ni ez naiz hau bizi. Aldaketa indet, ni euskaldun izuna naiz, eta normalen euskera ziket nire bizia, baino denda baten itez lana, eta askotan igual bezero batzuk etortzeizkit euskera ez dakienak, eta hau biziko txapakin, erdera ziken malimanien, gaizki betzela sentitzen izan, osea, zaten jolin, guain txapa honekin nani erdera zitzeiten, eta orduan egoera askotan, hoien izan bate eroso sentitzen, eta orduan aurten, pentsatzen bida, belarri prest txapa jartzen dut, nik normalen euskera zitzeiten segikoet, baina erdaldun iztun bat etortzen bazait, eta erdera ezin behar baiot, nila zaiago bezala. Sentitzen un euskera ezin behar niola, bai, eta gaizkitzen egin izala bezala horreatikan. Bat, izaten da, arpegia ikusten balin badet atzerritarra izan daitekela edo, zuzenen juten naiz gaztelania hitzeitea. Beste bat, zailtasunak egin ikusten badet pertsona, ez dakit empatia o empatitxarra dan, baino ez diot uzten bere zailtasunen sehitzea euskeraz, eta ni pasatzen naiz ere. Eta, hirugarren bat izan daiteke ohitura txarrak izatea. Nik badauket jendea betidanik ohitura izan dudana gaztelania zitzeitea, eta hoiekin asko kostatzen zait, batzuki mintzat asko kostatzen zait aldatzea euskerara. Asko esateko ez, baina nahi denda etortzen zaizkit bezero euskaldunak eta erdaldunak. Eta gauz normal bat saltzeko nahiz eta erdalduna izan guain euskera zitzeiet, baina zerbait esplikatu behar badieto luzatzen bazan, erdera pasa behar izaten nun. Eta etxene bai askotan nire zenarra adibidez euskaldun berria da, eta nik urte asko damazkit behakin, eta hasierako urtean betiten genuen erderaz, eta guain euskera zin dezaket, baina ohitura daukat erderaz txeko behakin, eta nahi gabe, nik itez gaizki ez, euskaraz. Eta orduan hori gertatzen zitzaiten txapakin neonen, egoten izan behartuta bezala euskera zitzea, ez dakit nola esan, gaizki sentitzen izan erdera zitzen manuen, eta hola lasai hau sentituko nahi. Nik nire burui jarri diodan erronka izan da, euskeraz egiten detanen eta parekoak ulertzen ez didanen barkamena eskatuz ez amaitzea, normalen nahi gabe lehenengo joera beti izaten dedalako, barkatu. Nahi nuke urrengo edizioako aho bizi izatea, baina benetazko aho bizi izatea, Erronka hoi eta pixkanaka ohiturak eta aldatzea, hoi nahi nuke. Ez, berdin, esate izut, nik normalen bizitza euskera ziket, bizire beraztegin ate txiki baten dizi naiz, eta bizitza normalen euskeraz da. Nire bizitza orokorren euskeraz da, ez dut ezer aldatu behar. Eukikoet kontzientzia lasaiago, txapa honekin, hoi bai. Aho bizi txapa jantzita, txepelez jokatzeko, txipa aldatzea dagokigu, eta egin behar deuna da, jokatu, mundu guztik euskeraz ulertuko baligu bezala. Eta hola ikusiko dugu, benetan, zenbat urrats eman genitzazken, eta guk ezin deguna da, gure burue frenatu, eta besteak esango digu ulertzen ez baldin badu.